Santio Jaien atarian, gure senide, lagun eta herrikide Erremia Aiestaren aldeko monolitoari eraso egin diote. Esbastika bat pintatu dute. Eraso larria eta onartezina dela iruditzen zaigu eta gogor salatu nahi dugu. Elkarbizitzaz horrenbeste hitz egiten den garaian, eskuin muturrak herri honetako biktima bati egin dion eraso zuzena da. Erantzunei, 17 abonan ez ditugula horrelako ekintza fasistak onartzen esan nahi diegu argi eta ozen. Soberan daudela beraiek eta beraiek defendatzen dituzten ideiak. Ez gara provokazioetan eroriko, eta Erremiren oroimenaren alde lanean jarraituko dugu. Ez diegu fasistei gure herriko kaleetan indarra hartzen utziko. Erremik herri honen alde lan egin zuen beti. 17 abonaren eta Euskal Herriaren alde ekinean. Eta 2009ko uztailaren 31an ere alaxe ari zen. Horregatik, 9 urte geroago, egia, justizia eta errekonozimendua eskatzen jarraitu beharra daukagu. Inork ez baitu erantzun kizuna bere gain hartu. Itxura du, egia jakinai eta justizia esikitze horrek traba egiten diela batzuei. Jasangaitza egiten zaiela. Baina guk ez dugu etxiko. Testu honekin bat egiteko eskatu diogu udal gobernuari, baina ezezkoa jaso dugu. PNV-ek nahiago izan du bere gaitzespen mezuekin, baina idatzi horretan ez du Erremiren biktima izaera onartzen. Penagarria eta salagarria iruditzen zaigu aitortza hori ez egitea. Horregatik, aurten inoiz baino gehiago, uztailaren 31an, iluntzeko 8an, hementxe bertan, Erremiri egingo diogun omenaldian parte hartzera gonbidatu nahi zaituzte gurena. Eskerrik asko.